Mundu gogor batean jende sensibleak nahiko lan izaten du izaten libreak, baina erakutsi du gaurko adibideak, zorte on taurren arte lauroko kideak, gauza on asko ekar ditzala bideak. Hartu dizueu jende jatorraren traza, zuentzat kantatzea izan da erraza, zaindu libertatea burua arnasa, gustatu bazaizue hartu eta pasa, denon altxorra baita hitzaren jolasa.